Zer uste sasoi etxe zuntzala uste oso, zestiari? Bai. Sasoi... Baina uste kontratu eskaini dutzuela, baina... Bai, da ondo nagoan, Segun ondo nagoan, urtin zierre gora berako ditu. Da, justo, ni atraparen duen orduan, ondo. Ontxe txikun izuat, ondo naketa. Segreto horreko guztaben, gerriko mine, ipurdiko mine, guzteko mine, da hor txibiliko no, gerreneketan, oinezinik ekitxi, onar. Pur bat, da, noviembri dozuan, nik enerun zeizien itxin izuan, ja 2000 zuan, 2000 garen zuan. Da, esan ez dut hori, torneu da, ez dakit zer, da dakit zer, bueno, no zametzen torneu, enerun zeizien. Ni azkano partidu orduntxe. Si, da, ez pasala klasifiketan, ezin jozu joatu ustelarra, ez dut hori, lehenko partidu bat dut. Klasifiketan ez banaz, lehenko partidu. Klasifiketan banaz, estelar. Ez banaz, enetxuan klasifika, lehenko partidu bat dut, da hor, makina de estelar bat dio, horti partetik. Da, noviembrin, ja, nik hortuliko berbain jagoen, enero 6, amaitzen da nire asuntu. Da, Gerniko frontoien, urte ustean partidu bat, astelen baten. Bueno, baina partidu bat, ezi epokarek honetako partidu, zestaba gustora neukena, besti, pim, pam, pam, botan urte ustean perfecto. Da, ja, azkareko tanto baita gero, kanpora nebila. Dudan horituan, altzauz ez duen, da aurre ingot. Baina tot hori, lehen zeireko, enerun zeireko, zan neutzen, da, joder, baina tentautu honitzen, hau gaurko hau zineike mejor hau, ontxe da zazoi, da, eitzi zein nire ban, Pasak esan dara, bueno,